Bueno, justu etorri berria ginen, zera bakarrik jarri ditu kartel batzuk eta pankarta batzuk, eta liburutegian geundela, etorri dira 3 furgona eta 2 kotxe, eta etorri dira identifikatzea esanez ateak itxi egin ditugolako, eta hori ez da egia, bakarrik egon gara propaganda jartzi, besterik ez. Goiz da, baina ikusten da, mugimendu oso gutxi dagoela eta horrela izatea espero dugu goizean egunean zehar. Dugu pikete informatiboa, joango gara ikastetxe informatzen jendea gaur greba dagoela eta grebaren motiboak eta besterik ez. Hemendik gero aterako da manifestazio bat, baina garrantzitsuena Antiguatik aterako da zutabea gero batzeko manifestazio nagusiari.